Bideo honetan, zuzenduko ditugu deribatuen kontrol txoko B azterketako ariketak. Lehenengo ariketa, hemen ikusten dugu, bos bider tangente berbi lauken iruisa gehi arku tangente bipi. Arku tangente bipi zenbaki bada, ez da funtzio bat, orduan konstante baten deribatua 0 da. Orduan bakarrik deribatu behar dugu hau. Eta hau deribatzeko konstante bat bider funtzio bat. Baina funtzio hau berreketa bada. Gero tangente bada eta gero polinomio bada. Orduan funtzio konposatua aplikatu behar dugu. I prima, berdin. Bost, konstantea, bider, tangentearen berbiren deribatua, bi tangente, lauken iruisa, bider tangentearen deribatua, hemen bi aukera daude, basatiko sinu berbi, edo nahi baduzute bat gehi tangente berbi. Nik egingo de basatiko sinu berbi, baino berdina da, bestia egiten badugu. Eta orain falta zeguna da, lauken iruisaren deribatua, dela minus iru. Gehi 0 jarriko dugu gogoratzeko, konstantaren deribatua hori dela. Txukunduko dugu pixkat, minus iru, bos bider bi hamar, osea minus hogeita hamar, bider tangente lauken iruisa, eta zati kosinu berbi lauken iruisa. Eta nahikoa da. Bigarrena da zatiketa bat. Daukagu hemen ber eta gero logaritmoa. Zatiketaren deribatua formula aplikatuko dugu. Lehenengoaren deribatua ber lau isa, bider lau isaren deribatua lau. Bider bigarrena deribatu gabe. Isa berriru gehi lau isa ken bost logaritmokin. Ken, lehenengoa deribatu gabe, ber lau isa, bider bigarrenaren deribatua logaritmo badenez, bat zati. Bat zati isa berriru, gehi lau isa, ken bost. Baina logaritmoa martarra denez, bider logaritmo nepertar amar. Hau ja, deribatu dugu, eta falta zaiguna da, isa berriru, gehi lau isa, ken bosten deribatua. Dela, iru isa berbi, gehi lau. Bueno, ya está, zati, formula aplikatzeko, zati, bekoa berbi. Logaritmoa, isa berriru, gehi lau isa ken bost, eta dena berbi. Bueno, ez dago asko mejoratzerik hemen, agian lau berrisa kanporatera, baino besterik ez dago. Bueno, hemen izendatzaileak komune jarri daiteke eta horrela, baino hori jarrita ere ez da asko mejoratzen. Orduan igual horrela utziko dut eta jazta. Hirugarrena, ez da zatiketa bat. Hala ere, zatiketaren formula aplikatzen baduzue, ondo aterako zaizue, ondo aplikatu ezkeo. Bueno, hau zer da, azken batean da, bat laurden bider bos berrixa, bider logaritmo nepertar kosinu isa. Bat laurden baldin bada, konstante bat, orduan deribatua, izango da, bat laurden, konstantea, bider bos berrixaren deribatua, jarriko de parentesia, hau biderkaketa badelako, eta formula aplikatu behar dugulako, bos berrixaren deribatua, bos berrixa, bider logaritmo nepertar bost, bider bigarrena deribatu gabe, logaritmo kosinuarena, gehi, lehenengoa deribatu gabe, bos berrixa, bider logaritmoaren deribatua. Logaritmoaren deribatua basati, orduan basati kosinu, baino falta zaiguaren kosinuaren deribatua dela minus sinu. Bueno, jarraitzen dugu. Lortzen badet oreka. Berdin. Bueno. Bat laurden bos berrixa, bos berrixa atera daiteke kanpora. Bos berrixa, zati lau, hemen besterik ez dago. Orduan zuzenean jarriko dugu, bos berrixa atera dugu, logaritmo nepertar bos, logaritmo nepertar kosinu isa, ken, hemen minusa, sinmaren minusa eragiten du, orduan minus jarriko dugu hemen. Minusa jartzen badugu.
minus jarri dut, sinu isa, zati, kosinu isa. Jarri daiteke nahi baduzute tangente isa. Baina, horrela ere nahikoa da. Laugarrena. Arku kosinu, sinu, bosken isa. Hemen ere, asuntoa da, funtzio konposatua dela. Orduan, derivatua, arku kosinuren derivatua da minus bat zati erro bat ken isa berbi, gure kasuan ez da isa daukaguna da sinu bat, orduan jarri behar dugu sinu bosken isa berbi. Jarriko dut beste parentesia, jarri ziteken hemen sinuaren gainean, baina gogoratzeko. Orain falta zaiguna da sinuaren derivatua dela kosinu bosken isa. Eta orain falta zaiguna da bosken isaren derivatua dela minus bat. Orduan, simplifikatuz, hemen bai minus eta minus plus jarriko da, orduan kosinu bosken isa goien zati erro bat ken sinu berbi bosken isa. Eta hau nahikoa da, horrela utziko dugu eta jazta.